a copiar y ya que os habéis puesto de pies, pues voy a hacer lo mismo. Ni ere zutik egongo naiz, eta Esteban, esan behar dut, nik ez dakit zer kontatuko dudan. Totalmente de improvisación. Improvisazio une batean nago, ideia batzuk nituen planteatuak, baina errealitatea da zuk gauza asko esan dituzula jadanik. Eta talentu erakartzeko modu bat da parte hartzearen bitartez. Eta enpresa erakargarri bat egitea bide bada talentua duten pertsonak zure enpresan egoteko. Eta nik gaur horri buruz hitz egingo dut, gogo eta partekatu bat egin nahi nuen, egia esan ohar batzuk ekarri ditut, baina improvisatu egingo dut. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot Gloriari aukera eman didalako hemen egoteko, nik normalean ez dut jendaurrean hitz egiten, beraz hau erronka bada niretzat. Eta gainera ebari esan nahi diot lasai egoteko, ze gain jarri egin gara eta bizkor joango naiz, eta nire gaia aztertuko dut parte hartzea gehiagiz luzatzeko eta elkarrizketarako tartetxo bat izan dezagun. Ni besterik gabe nire burua kokatu behar dut orain, nire parte hartzea elkarrizketa honetan desberdina da. Ni Asleko gerentea naiz, enpresa elkarte bada ordezkaritza duena hemen Euskadin, 1982an sortu ginen, duela 40 urte, eta guk enpresak ordezkatzen ditugu 500 bat enpresa Euskadin. Gure organizazioan daude, 155 eta guk Asletik lan egiten dugu enpresa hauekin. Oso gauza zehatz batean. Lagundu egiten diegu parte hartzean. Kapitalaren parte hartzean normalean hori da gure gune nagusia parte hartzea hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu zentzurik zabalenean. Kudeaketan parte hartzea, erabakietan parte hartzea, erabaki prozesuetan parte hartzea, jabegoan parte hartzea eta maitzetan parte hartzea. Ze motatako enpresak biltzen ditugu? Guk lan enpresak, sozietateak ordezkatzen ditugu. Kapitalaren parte nagusia ehuneko ehunean lan egiten duten langileena da. Beraz, bazkideak dira eta bazkide langileak txapela bikoitza, beraz. Beraz, ni 2004an sartu nintzen, kontatu du nire ibilbidea, nik lanean daramat parte hartzearen sustapenean eta enpresei laguntzen helburu nagusi batekin. Hau da, gure enpresek aukerak eskaini behar dituzte lan enplegua kalitatezkoa. Eta kalitatezko enplegua eskaintzea da gure helburu nagusia. Eta gero gainea berezi egiten gaituena. Hau da, faktore askotan pentsatzen dugu horretarako enpleguaren inguruan daudenak. Nik eskatu nahi nizuen 15 segunduko gogoeta bat. Eta pentsa ezazue, zuetako bakoitzak banan-banan, enpleguaren ideian pentsatzean, ze aldagai datozkigun burura. Zertan pentsatzen dugu? Eta, uste du gaur goizean horri buruz jadanik hitz egin dugula. Hemen faktore asko daude, banan-bananan aipatuko ditut. Alde batetik, ze lan, ze funtzio garatuko ditudan. Enpleguaz pentsatzean, norentzat lan egingo duan, nire buruarentzat, antolakuntza publiko batentzat, lan egingo dut irabazi asmorik gabeko batentzat, multinazional batentzat, ETE batentzat, oso kuestio garrantzitsua. Jendeok lan egiten dugu sari bat izateko, diru saria oso gutxi hitz egin dugu horri buruz, baina diru saria oso garrantzitsua da. Ere bai, kontuan hartu beharrekoa diru saria, lan denbora, nola banatu lan denbora hori ze malgutasunarekin. Orain denboraltasun gutxi dugu, enplegua kalitate handiagoa du, baina aldi baterako lan egin dezakegu, lanaldi osokoa. Lehen atentzioa deitu dit, ebak ere aipatu du, zerbait, seguruen ez zuetako gutxik pentsatuko zenuketena. Ze erantzunkizun maila hartzen dudan nire gain, hori ere lotu diezaiokegu enpleguaren garapenari. Ze gaitasun ditut profesionalki aurrera egiteko.
Esta mañana, como decía, tanto Albert, Eva... Albertek, Ebak jadanik aipatu dituzte hainbat gai. Baina gutxitan galdetzen diogu gure buruari enpleguaren balorazioa egitean. Gutxitan galdetzen diogu gure buruari zerk ematen digu enpleguak, zerk jeikiarazten gaitu egunero, zerk motibatzen gaitu. Ba, hori motivazioa da zerk motibatzen gaituen hori da galdetu behar duguna. Normalean kontutan hartzen ez ditugunak, normalean buruan ez ditugunak enpleguaz pentsatzen eta funtsezkoa da baloratzea. Eta hemen lehen Estebanek aipatutako kontzeptu bat aipatuko dut asmoa. Guk organizazio batean lan egitean edo baloratzen dudanean nik zerk motibatzen hauen enpleguan eta lehen komentatu du kide batek. Nire kideekin ere komentatu izan dut. Benetan motibatzen gaituzten alderdiak dira zein zentzutan ni sentitzen naiz proiektu baten zati. Zein neurritan nik lantzen dudana, nik egunero ematen dudana inpaktu bat du organizazioaren emaitzetan. Lehen aipatu dugu enpresaren eta pertsonen arteko zubiak dagoela emaitzak lortze horretan. Nik erantziko nuke hitz bat, emaitza partekatuak izan behar dute. Emaitza partekatuak. Zein neurritan nik egunero egiten dudanak du ondori hori bezeroengan, emaitzetan, nola iristen naiz horretara. Bigarren auzia da, normalean planteatzen ez duguna. Horre guztiak ondo sentierazten hau. Nola irits gaitezke puntu horretara? Beti ere, komunikazio kanalen bitartez, elkarrizketa bitartez, entzutearen bitartez, hitz egin dezakegu erantzukizuna, ze mailatako erantzukizuna dugun gaitasunak ere egunetik egunera erabakiak hartzeko, lan taldeetan parte hartzeko gaitasuna, eragina izateko gaitasuna, organizazioaren estrategia. Alderdi hori guzti esker, enpresa batean lan egiten duen pertsona bat parte senti daiteke. Jaiki daiteke egunero eta esan dezake, ze helburu ditugun epe motz, ertain eta luzera. Nola egin dezakegu denon artean, denak batera helburuiek lortzeko. Eta konpromiso bat hartzeko eta motivazioa izateko. Aurreko guztia alde batera utzita, aurreko guztia higienikoak dira besterik gabe eta enpleguarekin lotuta daude. Baina baita ere baloratu behar dugu parte hori. Enplegu bat baloratzen ari garenean, nik zer eman die zaioket organizazio horri eta zer emango dit niri. Eta nola lerrokatu dezakegu. Ez da enpresak zer nahi duen edo nik zer nahi dudan. Hemen kontua da nola bilatzen dugun zubi bat nik eta enpresak nahi duen artean eta dena lerrokatuta egotea. Eta hori niretzat parte hartzea da. Parte hartzea organizazio batean. Hau da, parte hartzea da elementu nagusia pertsonaren ikuspegitik. Eta horrek transformazio batek dezake egunetik egunera. Ze organizazio batean parte hartzeak ekar dezake egunetik egunerako lanean parte hartzea, estrategiaren parte izatea, emaitzen parte izatea, hor parte hartze maila desberdinak daude. Eta nola egin dezakegu hori? Ba, gaur goizean aipatu ez dugun zerbait aipatuko dut. Parte hartzea ez da bakarrik jadani badagoen enpresa batean parte hartzea. Nik aldera bat egingo dizuet. Zuetako zeinek pentsatu du ekintzailetzan. Nik neure enpresa sortzean. Esku altxa. Bueno, lehen gutxik esan dute, baina orain, harritu egin hau ikusteak. Enplegua ere norberak sor dezake. Eta hori normalean ez dugu eskema barruan izaten. Parte hartzea sustatu diteke enpresa bat sortuz, edo nolabait parte hartze modu hoietan sartuz. Ez naiz gehiegi gelituko hemen, baina ekintzailea den hori, badakigu zer den ekintzailea izatea. Zure patuaren jabezara helburuak ezartzen dituzu, oreka bat bilatu behar duzu bizitza profesional eta pertsonaren artean eta malgutasun bat gaur egun beharrezkoa dena. Parte hartzea
soldata batetik harago doa zen diru-sarrera batzuetan, helburuarekin bat egitea, eta gainera modu kolektiboan egiten dugunean, pertsona batek baino gehiago egiten dugunean, ontasun gehigarriak ditugu pertsona bat baino gehiago daudenean, orduan osagarritasuna bilatzen dugu. Bilatzen ditugu pertsonak eta bakoitzak parte har dezake modu individualean modu batean. Baina denok helburu bera bilatuz modu komunean eta modu osagarrian bilatzen dugu talentua garatzea. Hau da, parte hartzen duzunean edo ekintzailea zarenean, talentua ere garatu dezakezu. Eta bat baino gehiago garenean, enpresa proiektu horretan talentu desberdinak garatu ditzakegu. Baina gainera garrantzitsua da enpresa baten parte hartzean sartzea. Eta hemen sartzen eta Albertek esan duenarekin. Gero eta pertsona gutxiago egongo dira lan merkatuan eta pertsonak aukeratzeko gaitasuna izango dugu. Non lan egin nahi dugu. Nik uste dut parte hartzea kontuan hartu behar dugula, baloratu egiten dugunean lan eskaintza edo enplegu eskaintza hori. Ze motatako parte hartzea, mota desberdinetako parte hartzea dago. Lehenengoa da parte hartzea lantaldeak, proiektutan, parte hartze egunerokotasunean, baina baita ere parte hartu dezakegu estrategiaren diseinuan, hau da enpresa batean balin bagaude eta utzi egiten balin badizu parte hartzen. Inpaktua duten elementuetan edo eragina handia dutenean elementu horietan helburuak lortzeko hori ere motibatzailea da pertsona batentzat. Motibagarria. Emaitza partekatua ere hor dago. Hau da, ni itxasontzian sartu eta denak batera arraun egitea oso ondo dago, baina ze gertatzen da emaitzekin? Bakarrik ugazabarentzat dira? Jabetzan parte hartzea izateak uzten dizu ere emaitzen parte izaten. Emaitzei buruz ari naiz ez dira bakarriketekinak. Hau da, enpresak batutan hobeto doaz, beste batutan okerrago, emaitzetan parte hartzea arriskuak hartzea da ere bai. Baina parte hartze honek definituko du hain zuzen ere pertsona baten pertenentzia sentimendua eta egingo du pertsona bat benetan parte hartzaile sentitu dadin eta organizazioaren asmoarekin bat eginik. Bukatuz noa, Eba? Ederki. Orduan, bi kontu funtsezko. Alde batetik, kontutan hartu behar dugu parte hartzea tresna bat dela. Hau da, guk baloratu behar dugun zerbait da, ebaluatu nahi dugunean enplegu baten kalitatea ze egia da, pertsona konprometituenak edo pozik dauden enpresa horiek aukera gehiago dute parte hartzeko. Eta bigarren auzia. Funtsezkoa da, enpresek parte hartzea garatzea. Eta enpresa batean sartzen garenean, parte hartze hori nolabait gure egiteko. Eta enpresa partaidetuak eraldaketa gaitasun ikaragarria dute. Eta hemen agertzen diren gauza askorengatik, enplegu egonkor eta kalitatezkoa garatzen dutenak, talentua garatzen dutenak, erakarri egiten dutenak, lerrokatzea handiagoa dagoelako lanean ari den pertsonaren eta helburuen artean, produktibitatea eta satisfakzioa, jasangarriak direlako epe luzera, hainbat gauza ez naiz gehiegi luzatuko honetan. Eta hemen esan nahi dut, lan sozietatean nik ordezkatzen dudana, jabego gehien bat langileena da, eta adibide oso garrantzitsua da ikusteko parte hartzea handia denean hori gertatzen dela. Lan sozietatean lan egiten duten pertsonek frogatu egin dute, konpromisu erabatekoa dutela organizazio horrekin eta pozik daudela. Zailtasun batzuk, ez da erraza oraintxe esan dudana. Gaur egun gizartean ez da erresa. Harritu nau zenbat pertsona zauduten hemen ekintzaile izateko prest, gaur egun ez ditugu arriskoa gure gai hartu nahi. Ekintzailetza Beatokiko presidentak lehengoan esan zuen ekintzaile
izateko beldur handia duen lurraldea Euskadi dela. Porque tenemos miedo al riesgo. Arriskua dugulako porrota izateko, arriskua eta porrota hor dago, baina aurre egin behar diogu, beldur hori dugu, ze gure kulturan alik eta erantzukizun gutxien egin nahi dugu gure, eta parte hartzeak esan nahi du posizio hartzea, esan nahi du jarrera proaktiboa izatea arriskuak gure egitea. Eta besterik gabe, esaldi bat ekarri dut, gainera nik antzezle baten esalia ekarri dut, gainera animatu egiten zaituztet parte hartzera, balorazio batekin behar duzuenean enplegu baten inguruan, pentsatu zer eman dezakezuten eta ze lortu dezakezuen. Eta hemen gauden guztiontzat uste dut garrantzitsua dela gainera bultzatzea, enpresa partaidetuak garatzea, egiteko modu hau, enplegua sortzeko, enpresa egiteko, lan egiteko modu hau, gure egitura ekonomikoan gizartea eraldatzeko modu parte hartzaileago batetik. Eskerrik asko.